hasi ginen jotzen. Lau partaide geha talde honetan eta hauek dira. Hemen, Dani, bateria, hemen Nuria, gitarra, Ima, basua, eta ni gitarra eta ahotsak. Bueno, guk ite dugun musika, rock edo definitu gabeko musika bada, eta gitarran ateaz zaizkigun doinuak dira. Ez dakigu nola definitu, baina rock edo folk antzeko bat izango gotean, pentsatze dugu. Gure letrak eta denak gure gain daude, gu itzen diteu, musika de bai, eta entzuten diteun grupoen musika nastu bat egite dugu, definitu gabea. Orain ikusiko dugun abestia junda bertan intro da. Abesti hau jotzen diau pixkat jendea gure taldea edo ezagutzeko musika modua edo egiten deun eta pixkat sartzeko kontzertuta eta.